Iepa, ala, oidekoi artista. Bueno, ikusiko zuen gure gormidatua, bea bai dela artista, ni trampatxoak inainitan. Beak, eo zer gauza eusteu, kokota gainean nola, ezerren laguntza gabe. Bueno, ikusiko zuen, Mikel jauna, guantxetorikoa. Hoi trampa, Joseba. Nahi zu benetan nik. Nahi zera guztan hori egin gauzak. Karo. Venga, ba. Venga, zilakin ez tekingo ba. Bai, hombre. Serio aiaiz? Hau erreixa guztaitu zuri. A ver. Guau, txapela pasatuko jago horremen. Hau, bai. Txapela pasako jago hemen. Galarza, deitu gure zirkoago, Venga. Show. Yeah! Kaixo lagunak, eguerdion, eta esan dizuet artista bat datorrela, eta hemen Mikel Lagalle gurekin. Zer modu, nauzi? Ondo. Ondo? Sukaldatzeko gokin. Sukaldatzeko gokin, Bai. bueno, adi, zeituan ingo ja, egunduko kasula ingo dugu, arraiakin, baina, kusi jasaren sozialetan. Zer gauza, gartzeko kota gainean, ez da? Bai, ale Mateo. Edo zein gauza ikustetena, jartze eta ondo, Esate, estazkak bi eta illa aurrea, ez da? Oida, horrekin inbarrauket bai. Bueno, eta zer de jarrikin gehiena pixatzikena, hor, gainean? Kompratako karra esango nuke. Kompratako karra? karroa? Handi oitakoa, bai, asko pixatzen zon, da nita beste baten arten lagundu ziaten igotzen, da bertan ja hor jarrita ja nik mantendu, baina ez dinun ez da ni bakarik igo. Gero ikusi, jat baten, bai, patinete hartu da, Oida, gainera eta, mountain board bat horietako bat, no? Bai, gainaz lagunekin dakoa zan, oi. Bai, Bueno, garatuko dugu errezetan, martxan jarriko gea eta jarraituko dugu mingaina ematen, bale? Bueno, hemen dagoen bezala, arraia, urra burua, ikusi zuen, ze freskua, eharra, eta honi ingo jouna da, lomo atea, ingo deuna da, 3 pusketetan o 2 pusketetan, sartaia markatu eta atea, belaxe. Geo, ingo deuna da, bestalde, sartai hortan, ingo dugu, barazki guzti goxatu. Hau gero sartuko jo, hemen muskulu eskau eta gambak, baina horik berandu sartuko jo. Hor ingo deuna da goxatu, porrua, tipulina, baratzuria, piperrak, bai gorrilla eta bai berdia, eta behin ondo goxatuta da honian, armendola botako eskio, utziko du pixkat doratzen, gero, ogila, baita ere botako dugu, salda, eta dena ondo murrizten utziko dugu. Ondo murriztuta da honian, ingo dugu, bestalde, markatu gambatxuak, irikiko ditugu, buruken du, zanpatuko ditugu gure bai sartai baten, sartai hortan gero muskuluk irikiko ditugu, eta ingo duguna da, zuko hori ere bai, bota, aberasteko orko zuko hori. Eta hoi bukatzeko, ingo duguna da, salteatutako gambatxuak bertan jarri, muskuluan mamila jarri, eta hasieran markatu dugun aragila. Eta hori izangoa gaurko oinarri, ja, platerana. Eta gero ingo dituguna da, patata batzuk, patata ingo ditugu laukitxotan, uste pare batekin nahiko izango dela. Prejitu oliotan, behin prejituta da donean, kaldet eta honek gehituko izkio, eta gero hause gehatuko jaten da, izi hause jarriko kokotza gainean bitartean. Bueno, hemen txe, lanak banatzeko, nik arraia garbituko enmarkatzen juteko, eta azuk emendikan adibidez atea 3 ale baratzen, bale? 3 ale eta txikitu. Gero emango izu bai porrua edo tipulina eta jungo da bilen artean, bale? Bueno, hemen, esan deuna, inberdetena da, atea hemen lapikua. Ni jungo nahi, zuzten ja. Bai, jungo arbitzen. Hemen hau arteakoet, hemen jarriko deu, eta esan duten arraian markatu eta atea ingo deu. Gio, muskuluak eta ingo ditutena da iriki besteleku baten. Zeratik, muskuluak eta batzutan ondar pixkat eta hola izaten du, eta horko zuko erabiliko dugu, baina iragatzita botako dugu gero bertara. Bueno, hemen martxan jarri hau, epeltzen, eta kontatu iguk, nola hasitzan, Mikel, historia guztiakin? Dena izan zan, egun baten, hainez guatzen ez da ere oso ondo, baina izan zan, egun baten, nina izela mutil bat ola pixat, moitxue, geldik ezin den egon, da... Bagaitu bi, bai. Izan zan, makil bat hartu, eta baten jarri nun kokotzen,
hoi pentsau nulako, eta esan nun, bida, mate honez, ni naiz ona hontan, onai korrexa da, eta lagunek baita ere probatu zuten, eta zintzutela, eta nik zain, bueno, amenik saiako nahi ziten gauz diferentekin. Bona nao, hau habilidadia baseka adbentzat, ez da? Bai, saiako nahi ziten gauz diferentekin, eta hortik aurrera ja, edo zer gauzak initea lortu etela. Eta hori, aztek gauza bat iten, azte izor gauza egun berezi batian, baina gero egite bai, sare sozialak irikitzen ditu, bertan txintxiklik atzen aztea, ez da? Bai, oida. Eta desente jende ikusten azte zaik, ez da? Bai, azkenen nik enun esperotare olako gauzik eukitzea, baino... Guain Zukal Herrian, Laizter Go Talent, olako batea gomerkoa, esan diate, ez zale nengo esaten dira. Ez, baino eske gauz batekin inezkio, igual ondo, baino gero ja, imaginau, pasatzen naizela urrengo errondata, nik intzerreke jokin nin. Xume hasi, Horrea bai jute hiela zirkon benetan daren jendea, bai. Eta saiatu ala noiz bai, hor goian dakakela txekin mala matin, oso zein, edo oinez ikusi jatibiltzen bai. Oida, bai, guain gauz berrik probatzen nahi naiz, bai, pixka makurtzea, belauniko jartzea, bai, oinez ibiltzea, azkenen guain ja geldik indako gauzak igual ikusi eta gidare, eta gauz berri probatzen nahi naiz, haber ze gai, haber gaien nahi zen. Noaino irista izen. Oida, bai. Bueno, gure zirkoare hortzio galartzak deituko igual, da gure zirkoan horri, ez, une hori tartetxo bat ustia basekak, ez da? Bai. A ver, espero, ni esate denen hau itxita... Ezertara, ez da? Ezertarako, así que... Bueno, inbelekena goxatu, minik esartu, eta ondo pasa, garrantzitsuena, oso ondo. Bueno, Mikel, eta denetik altzatu aldek, zer dekola gehien kostatu zaikena, o hasi izela altzaten da, katxila, marra hozin dit ondo altza, kostatzen nahi zaitek. Gehien bat gauz txikik, ematen du alrebez dala, baina azkenen gauz txikik, gauz altukin, esplikatzen ez dara zeba, baina ahi ez, mugikor batekin, olako ze gauz txikikin da, boligrafo bat, talako gauzak, Gehiago kostatzea, Bai, ze pixu gutxi gaute, eta ematen du ez baina hola da, Gero baitare, limite bat, gero ez da pixu gehiokin erresago, baina puntu bat arte. Baitare pixu asko duten gauzakin, indarra ukibarra eta lepoa, eta entrenamentu ekita lekokotzakin, o lepokin, o zerrekin, o... Ke ba. Ja zagit, genetika izango, zagit. Genetika, o. Bai. Bueno, hau ze, mozte jungo nahiz. Bai, xerretanin, eta gero sartuko dugu bertara. Bai, lehen esan dut hemen hauek osatuko ditutela, betu hauek ere, utzi ditut hauek espine gabe iaia, honik iaia gabe, ingo dutena da, ez diko espinak endu, eta espina gabe utzi, baina hauek ezin ditut kanpoan utzi. Haure, sartuko ditut, baina gero bakizu. Norbaitek nahi bau, esatean abentreska, eija da, o hemen, bularraldia, koipetxu izatea, oso goxo izatea, baina jakitia ja espina dazkala. Bestela, pusketa bai utziko ditu garbiago, espina gabe. Eta hor adibidez, hor, azte izenien hor txintxilika eta hola gora behira, gaina postura nahiko txarrakak hor lepuan, ez da? Bai. Ez altaik sekula osain tiratu bat euki lepuan, o mina, o bihurritu, o... Molestin bat, ola edo, baina, bueno, azkenen, o molestin bat, o estela askotan marka egiten zaita diezko gotzan, azkenen gauz batzu ere pixka punta dutenak, edo, min pixka ditea dena, baina, jazta, ezer gehiago, lesion bat, ola ez. Egizan. Guandik ez, ba. Oida, guandikan, gaztean eiz. Sasoian nago eta ondo mantentzeko orduan. Bai, oida. Eta, bor bat zeudere, ikusizkia batzuk hor, hauakin jartzitukenian hor, batxikia trapezistako jende, malabarak egiten da jende, bebeste pertsona gainen da, hor, hauan esoz ez hartzile batzutan, ez da? Hoi ez dakit, hoi ez probatu. Bai, trampaek, nerea... Hoi trampaek, naturalki. Bai. Eta, basekiatea ikusi diat, hola gauza bizikleta bate hartzen, derrepente, bizikleta batekin. Horrek ere, manila erralde batean bestea moitzea dela, gurpila de vuelta kadabilela, horrek bere... Kasortan gauza moitzen dien dela, guandik antzaiego egitea dela pixa, baina, bueno, ez dara, nahi iten zait bizikleta batekin egitea erresagoa. Zandekena, pixo gutxikin baino, Bai, hoi da. Osa, azkenen... Baita ere, 5-6 aldizin dago telako lai errepikauta, baina nik uste dizutakin ez dara intzai, ematen duela zaiegoela. Bai. Gauza gare ematen dutela zaiego hiela, eta gero gauz simplekok benetan dira zaiego bizikleta bat o gauz raro guezela. Baina, bai. Bueno, hauek hemen, hori honekin ze, guain ja... Arre, arbitu du.
hori guain hemen utziko dut. Aurrena hau markatuko dut bertatik atea eta gero sartuko dut. Guain hori listoak akela, inok tipula, bai, txortena eta sustarrak endu, lehendabiziko geruza eta ebai, hola, moztu iten dugu, bale? Vale, igual, kutxio aldauko dola. Hemen da, kakaundilla, hobeto moldatzea izena. Vale. Labanakin ez aiz, hasiko horro labana eroitzen mazai, cuidao, ez da? Bueno, labana eroitzuna, nik esaten bai... Ixu gutxi sekagorrek, Esaten bai izutingo izuta, Bai. Esaten bai, ez dazkak bi, eta irraka. Probauta aukera bainaz. Así que, bai. Zer modet urte dazkako bain? Nik hogei. Hogei? Bai. Eta, zei, zehoz baiz ikasten edo zein dekire hogei bidia? Guain lanen hau. Lanien nahi aiz? Bai, goi maia bat inun, eraikuntza metalikona. Bai. Eta guain, soldadore bezala nau, lanen. Vale. Itxas ondun. Ondo. Iko jerriko, izkera gatik, ez da? Bai. Dungu baiz? Ni Ordiziarra. Ordiziarra. Bai. Vale. Eta lagunak hor beti ongoituk, ez da? Guain histori jakin, beti inga, Mikel hau intzak, besti intzak, beti erronka gartzen, ez da? Bai, azkenen lagunen kizati jo baitare pixat, motivazio bezala hola matiatena, azken ni guain askotan ja atatzen naiz eta naiz edoten pentsatzen, honekin inbarrauket, horrekin inbarrauket, sino que da, atatzen naiz eta igual lagun batek esaten bait, inorekin tal proba, horrekin aldezu nien, ez duzula inoizin, eta horrekin gogo gehiago jartez gititea, eta horren lagune puntu hortan egia da... Gora tortetuko da, eta? Askotan. Eta hori, arratzalde normal baten, o normalmente parranda ginuan oso detenian, o gorgan hor, errezago atako ditu, normalen parranda ginun, bai. Normalen bai, baina, bueno, ez tarez da dena parrandatan iketenik, baina euneko laro gehi bat. Laro gehi bat. Gehiago, igual. Hau, zatitzen... Eta gauza arraruena altzaekena ze izango ban. Bai, hori zatitu betu, hola in. Hola, vale. Bai, bukaera ino iritsi gabe, eta hola gehu guelta mateo eta lauki txikitan itendek. Vale. Gauz rarona, esan dezu? Bai. Zatek ezekia, egun baten Gauz asko, are. Esango nuke... Da, egun baten inula izan zen Euskal Herriko ikurrinekin. Eske, raro azta, baina oztare bestela beste gauz guztik ikusita, are. Eta ikusi ez dan gauz batekin, ze grau gabe dauke eta Euskal Herriko ikurrine. Dala 6-7 metroko... Ikurriña luze bat, Handi, eta horrekin dauket. Bai, eta behizten nahiko nukein, graut aukitzeko eta jendek ikusteko. Eta grabatzeko garaian, hori pentsatzea iki ezin dekela grabatu. Hor grabatzea izenean, jan lagunen bateko norbaitek grabatu beharrik, ez da? Bai, hori da. Bai, osea, nik azkenen beti izateet. Horrekin bat, egon prest grabatzeko. Eta askotan baitare, pasata zait, ni inori abisa gabe astea egiten eta gero grau gabe egotea, porque da igual momentun, gogoa jarri zaitela egiteko eta bero puntxu hori pasa eta egin da, venga. Bai, osea, azkenen ez da ez dara bideontzako egiteitunik, sino askotan gogoa jartzen zaititeko eta... Bai, goxatzeko egiten dek, eta gaur egun ja behin puntun eta iritsita, ze, ja egunero zaiatzea zerbait igotzen, etxegia, biziletan ibiltzekena bezala egunero pixka biziletan ibili, oseo zein, edo tokatzen behako tokatzek eta bestela ez. Hoi da, ni, oza, tokatzen balen bat tokatzen da, porque baitari igual egun batzuk naiz, lanetik gero etxea juten naiz eta atxo gehitzen naiz. Egia da ni askotan kale neoten naizela, egunen zehar, baina eske, nire errin bertan kale neoten naizen lekun ja horko gauz guztik inin dauket. Ja onduan dauden gauza guztik gara pautazka. Beize errepikatzen egotea gauzakin, así que, bai. Beste herrietak zigarko nahi zuten, a ber, zoze gauza berri topatu. Norbait hilo aldek lagunen bat, o pertsonen bat, o zeo zehola, derezi jain edo, gehiagiek. Jartzea hemen? Bai, txintxilika. Ez que igual esan jate baita ere, hogei pertsonak berdine. Pertsonan bat jartzeko gutxi pixatzen duna, o ume bat txikin bat, baina, karo, hortako nik esango nuke ezagite, baina irutzen zaitat jare pertson horrek ekilibra mantentzea bere gorputzen jakimarko zuela. Bezela moiten segurun bat atea, o bestela. Beharko, bazpare. Haur zein, bai, oie, txikitu gain, eta honea botako jau. Nire porroa txikituko gehat, eta ja, barazkiak porroa eta tipulinak jarriko ditugu, piperra garbitzen jarriko geha, eta lehendabiziko urratzea indeu. Indetena da ja markatu arraia hor, eta hola ja hemen zapore mandatzen ditugu. Eta bain hor zaporia da gaula, ingo detena da, barazki goxatu, eta jarraituko dugu historiakin. Gero hor ikusi zuen urraburuan, dakat gorputza, burua, porruan berdia, ingo deuna da hori berrio tostatu, eta berrio salda ingo dugu hemen gaun salda bezala iteko. Urrengo errezeteko preste ukitzeko. Hori ez da botabiar inoiz. Bueno, eta indien proposamen arraruena,
Proposamen raroa. Igual hoi pertsona jarta gainen. Eske nik hoi egizan ez kapaz naizenik ikusten, Azkenen, eske 60 kilo, pertsona bat gutxi pixatuna, ja da 60 kilo. Hortik bera gutxi dare. Bai, aurrak, ja, ez da? Bai, horretik esaten dut. Aurrak igotzeko, gurasoen baimena behar da, eta ja... Bai. Baina, hoi zango nuke, eske, ez dela... beste proposamenikola, eske beste guztitan bai inditut. Osa, azkenen rarok die inditena, hain horrekin da gauz raro bat, eta hain indet, baina nik uste toi izango zela, rarona. Bai. Bueno, hemen piperra bain mango jatiri. Vale. Haure behitu zake. Hau mosteko nire izaten dekola batzutan, saio izateko orduan. Erdikan mostuko jau, erbitak endu zizko gehiena, nabe gainontzeko kepiskak enduko zio. Eta itekenek marratxuak itituk, eta gero lauki txikitan iten dugu, bale? Eta piper berdia erdila hartuko, ete bai. Vale. Bueno, eta etxian zezatei, etekita nahi arreba, guraso zenekin bizi aiz. Ni gurasoekin, bai. Gurasoekin? Bai, egi esan, askotan esatiatek, aseran batez ere izan zen, kontu zibiltzeko, ze aseran beraiek etzekiten nik bideok igotzen itula, izan zalako, abixu benina. Eta ja behin, entera zenen diario asko ondalatan nintzenen da, hor esan ziaten kontu zibiltzeko, azkenen pixkat, peligroso gala pixkat, gauzak... Gozatzeko baino ez arrotzeko gehiagin. Hoi da, porque bakiten olakoan nahi zen, eta olako kasutan pixkat, edo zer gauz esatia atera egiteko ni iti izutela eta kontu zibiltzeko baino. Ez dela, beste aldetikan ez zer asko. Ez da gita aita da nire fan numero 1 amaten ez guain. Bai, Usta ezako? Bai. Zi hona. Ama egonko ekola, ez da? Baina, bueno, guain ja denak egizan nola... Anai arrebak ebazkar? Ikusuten bastante ondo ikitutela gauzakin da, esatu, baintzazu. Da aurrea. Konfiantza, bai. Eta anai arrebak bazkak? Bai, arreba eta anai bat. Anaia eta arreba. Eta haiek zezate, baiaz eskatek doaiak ebai? Edo etxek eskatek gainbesteko doaiak? Keba. Anaiek probauta hauke jartzea baino... Ez dago ateatzen. Keba. Egia da guain usten un año jende gehiokiten dola hi, Bai. Osea, daki, guain de repente herrin hasi nahi ikusten eta ume txikik tala iten bideo bialdizkate. Benetan? Ume txikik tala. Venga, Mikel egiteun aitea, hobetzea, bai, Egia batzuela, igual zoze hola guxi pixatuten gauzakin dala, bai lortzen dutela itea. Eta niko esan pentsatzen nula bakarretako izango nintzela, baina ematen do guain ezagite hori izin behintzet, Modan jarriek, abertzen zin, modan jarriek, hoi da, bai. Ondo zio. Eta, sare sozialetan, zein dek narrakastak gehien eukidiken bideoa? Bai. A ber, TikTok eta Instagramen izango zan... Bai, TikTok eta Instagramen izango zan... diferentea, porque azkenen bideoek ez ditut bita berdinekiko, visualizatze berdineko gitzen. Ja, berdine egotze galde batea, baina batzutan bateko gilezik arrakazta eta bertan bestiak. Orduan izango zen, TikToken plantxazko tabla batekin, eunda zaizun bat visualizaizun, eunda 50.000. Plantxaz, txian plantxatzeko dietako batekin? Bai, eta geho beste izango zen, Instagramen visualizazio gehien hausten dut, EITB-ko ginola garran unen edo... Bai, uste dela. Ena oso azakit ez dara, Zea, espaldi... Eta EITB-koakin zeinuan? Zeizuan EITB-koakin, zeinuan? EITB-ko mikrofonoa, gero kamarako tripodea, inun baitare banku batekin, patinete batekin, Adibidez. Hau zendua dek, ezta? Bai. Zendua dek, a ber. Asko pixatzik, Haure alkoban honekin nin? Asko pixatzik, Bai. Zeri joa iaiz? Bai. A ber, erreportaria pasa mongo zeo hau txintxilikakakela. A ber, hau bi vuelta eman. A ber. Bueno, launak, Baskulinari Centerrea jungo geha. Eta guantxe gaude hueltan, hueltan jo, irautiken, 5 minutuek erreportaia, bale, Mikel? Venga, nahi zena. Guantxe gaude hueltan. Eutzi, Mikel! Bi patata kartu gerizkit, Bi patata kartu gerizkit. Venga, guazen! Hola, egon gaitu. Venga, bakai behin berdue, Baskulinarin, guazen!
Iepa, Joseba, eguerdion, ni Peio naiz, eta hemen gauz, Basque Culinary Centerren, Donostin, eta gaur irakutsiko dizuet nola lan egiten dugun. Aguas! Hemen Basque Culinary Center daramatza dia 4 urte ikasten, eta hasi nintzen sukaldaritzan nire pasioa delako. Nire pasioa igual dator jatea asko gustatzen zaitalako, eta azkenean amonaren eta amaren sukaldaritza oberena da, eta haietaz ikasi nun. Basque Culinarysek eta beste unibertsitateak edo eskolak dekoten desberdintasunak, nik esango nuke hemen ikusten dugula sukaldaritza igual beste ikuspuntutatik. Adibidez, nire kasuan ikasten dugu bebai nola antolatu sukaldaritzan, ekonomia eta beste aldetik batzuetatik. Eta bebai ikusten ditugu innovazio edo beste ikasgai batzuk. Nire kasuan egon naiz praktiketan Azurmendin, hemen Eneko atzarekin. Han Enekoren sukaldaritza ikasi nun, eta oso eskertuta nago Enekori, ze haren sukaldaritza oso importantea da euskaldunentzat. Eta bebai egon nintzen Estokolmon, han Eksted restauranteko izeneko batean egon nintzen, eta han sueziar sukaldaritzan eta haien izaerak eta kultura ikasi nituen. Ni bukatzerakoan unibertsitatea oraindik ez dakit ze egin, baina ziurazki esperientzia hartzea gustatuko litzateke Espainiatik kanpo. Orain sukaldera goaz eta erakutsiko dizut nik prestatuako errezeta bat. Gaurkoan egingo dugun errezeta izango da bakalao pilpila porruekin eta saltza romesku batekin. Errezeta horieteko lehenik eta behin hasiko gara porruak lantzen. Porrua desberdindu behar ditugu 3 atalak, 4 teknika aplikatzeko. Horrexegatik badekogu sustraiak, parte txuria eta parte berdea. Lehenengo parte txuriarekin hasiko gera, susbidea lantzen. Horregatik utzpean poltsa hermetiko batean sartuko ditugu eta urbainu kontrolatu batean 85ko temperaturarekin ipiniko ditugu. Prozesu hau 2 ordutan edukiko ditugu, horrela haren testura eta mantenugaiak mantentzeko. Kontuan hartu behar dugu susbide teknika lantzerakoan, gurin pixka bat saltu behar dugula poltsa hermetikoan porruarekin. 2 ordu pasata uretik ateratuko ditugu eta gurinarekin zartego batean friketuko ditugu. Porruaren atal berdea labean sartuko dugu. 180 graduko temperaturarekin ipiniko ditugu ez erretxeko, baina ia xapore hori lortzeko. Eta gero termomixan birrinduko ditugu. Eta hori hautz testura lortzerakoan, azkenean bakalaoan espolberatzeko. Hurrengo pausua, olio berdea egiteko, porruaren atal berdearekin xuritu egingo dugu. Xuritu da hotzetik 100 graduko temperaturara eraman, 3 aldiz, eta gero izotz bainu batean sartzea. Ondoren, porru berde atal honekin xukatu egingo dugu ondo, termomixen sartzeko olioarekin, eta iragatzi egiten dugu. Hurrengo elaborazioa izango da romesku saltzea egitea. Horretarako, tomatea eta baratzuria sartuko dugu labean, tostatzeko. Tomatea eta baratzuria labetik ateratzerakoan, arbendola, pipertxorixeroa, tomatea, baratzuria, olioa eta ospina birrindu egingo dugu saltza romeskua lortzeko. Bakaioa egiteko polemika asko dago nola egiten dugun pilpilon bat eta horrela nire ikuspuntuz pilpil oberena lortuko egingo dugu. Lehenik eta behin bakaiau solomoak epelduko ditugu, gero ahobe olioan baratzuria eta kaiena konfitatuko ditugu olioari zaporea emateko. Garrantzitsuena da konfitatzean 60-65 temperaturan lantzea. Baratzuria frigitzerakoan kanporatuko dugu eta bakaloa sartuko dugu azala gorantz behira. 5-10 minutuz ostean bakaioa ikusiko dugu pixkanaka-pixkanakaren proteina botatzen duela, hau da kolagenoa. Hori ikustelakoan bakaioa kenduko dugu eta saltza egiteko prest gaude. Pilpila lantzeko oso garrantzitsua da hotxean lantzea, horrexegatik 5-3 minutu egongo gara sartailua hozten. Pilpila ligatzeko produktua ona bada mugimenduekin balio zaigu. Baina saltza ikusten badugu ez dela ligatzen, kolagailu batekin lagundu alzakegu pilpila lantzen. Saltaren testura proposa lortzerakoan, bakaioa berriz sartailuan sartuko dugu
eta pixkanaka, saltza gainetik botako diogu. Eta eskenean, gure plateari kurruskari puntu bat emateko, porruaren sustraiak frigituko ditugu. Eta badago, dana dekogu platerazteko. Beno, Joseba, hona hemen nire platerra, bakailua porruekin, espero dut erresista gustatzea eta hurrengora arte. Agur! Rekorra egiten nahi nauni, Hombre. Rekorra, izen ba demorakak egotia hola, Nahezun guztie. Nahaken dana? Bai, neka arte. Jaso, zeatik gauza moztu errizkia, hoi. Peio, egon gaituk erreportaia behira, hola. Gorra izan de gau, Hombre. Bulebarria, jonberko gaituk hemen egunen baten hola. Egunen baten zu pintxo egiten, ni hemen, bitarten... Eta bitarten Zirko hemen pixarik enara eta- esan du zuzendaria txapela pasako gula, osea, danon arten zeu zein godeu. Bueno, gurean jarraiteko, azteko eta ben, Peio, eskerrik asko, ze bakailu berezi indeken, porruak textura desberdin eta erreta, prejituta, temperatura basuan, gurinakin, eta bakailu hori pilpilan. Hau pagu, eta hura zukalderiak. Bueno, gurean jarraitzeko, behitu hemen, ze itxura hartzen nahi dan hemen, ikurriñe koloriak egin dizkigu gaina hemen, Bai. Egarra, itxura sekakonek. Guain hemen, goxatzen jarraituko hemen, baina lehendabizi armendolak ingoitugu pixka xigortu. Bertara, bota berditut, muskuluak, baina lehendabizi zukua, baitare ganben buruak prejituta, zanpatuta zuku hori ere bai botako deu, baina patatak eba izan dugu ingoitugula. Orduan, patata martxan jartzeko, ingo jaunaek hemen olioa bota, eta aurrena prejitu ingo xo. Ja prejitu puntu bat indageo, ja bertara botatzeko. Ingo kenadek zuritu, bale? Ni usteat biki nahiko izango izkiaula. Bi horiek zuritu eta laukitxotan moztu, bale? Eta hi, Mikel, kokotzean jartzeana, zer dek, horreka onduena mantentzen gen lekua? Adibidez, kopetian, o hemen, sorbaldan, edo jendeako lehite bai tragoakin dantza eta hola, no? Holako egin goitukik. Ba, bueno, egia kopetakin ere egiten bakitela, Bai, Baina, zagit, kokotzakin... Konfiantza gehiagak? Konfiantza gehiagak, horrekin hasi nintzen da, kopetakin, teniseko raketan bat, hola edo probauta eta... Eta ies eta begira juten bazaik aberik ja, Baina, no? ekilibra mantentzea kokotzakin nire xau zait. Bai, Egia, bai. Ba, bueno, azkenen, urrengo zona aurkitu arte, igual gero, bai, hemen... Ezakit, igual tripakin, ez dut zer bazakin. Eta beti eukiek horreka, adibidez baloiakin tokak iten, da holako gauzak iten, da beti ona. Futbol egitzen naiz, eta toke egiten, bai, baina, diferente da toke egitea edo ekilibra egitea, oza, toke egitenak asko dakizkite egiten. Hau beste histori bai, no? Bai, beste historia da. Talentola ez nuke esango, baino... Bastante ondo moldatzen naizela gauz askotan. Bai, ez da. Bai. Ikasketetan daulare bai. No, hor bueno. Lakaia izan dau kalian hobeto, ez da? Bai. Lanen hobeto, bai. Lanen hobeto. Langila gehiago, bai. Ikasketatan niri tokatu zaiteke. Igual, ez diablako topatu zerbait, adibidez, ekilibrio ikasketak engo baituan. Hori ja, bueno. Hor buru belarri jarriko itzan baino. Bai. Ingurunea, matematika eta holakok eta batzutan, saio, ez da? Bai. Bueno, eta, baina izan dek bai ikasi iguala, goi mailako zerbait soldadore izateko, ez da? Bai. Hortan habilidadia, berde, soldadore hon batek, pultsua berdik eta artia berdik bai, ez da? Bai, azkenen, baina azkenen hor duk sartzea baita, azkenen... Bai, bizitzan hiladanean bezala, baina batzuk errezo hartzeie, Bai. Osa, ni kasu hortako, bai, egia gainaz, guztain zaiten gauzu bat dela, lehetzidu izan behar, lan gorra da, azkenen, exigitzen du, gauz fisikoa, baita ere gero, kaltegarria gorputentzako kengatik tala, baina egia asko usten zaitela, eta oso pozin naula ikasketatakin. Eta adibidez, soldadore barrun lan mota asko zeudek, ezta? Ze gauza soldatzeitu? Ni guain kruagi soldatitut. Gruak? Gruak, matela kaltsatzeko, Osea, beste... Gantxo batekin dijoztenak eta jakin gozun. Bai, baina grua, enpresa barruan zeudeken grua hien moitzizkina gauzak eta... Satetxo notiginak, bai, holako gauzak, eta gero gauz gehiago, berrien naiz baita ere guaingo enpresan nauna, eta gehiago
gauza asko diela, ba, inau, baina gero zaitela handik antzertako dieneo. Baina bai, batez ere hor, eske lan diferente asko are. Baina eta hasi egiten dugu, soldaura adibidez egiten dugu, potelua, gaur egun lehen ematezien burnillakin da katxarroakin, gaur egun soldadura desberdina zaudeke bai, ezta? Bai, azkenen, bai da robotakin soldatzen dana, baina bueno... TIG, nola deitzen dugu hori beste hori? Ez, baina hori beste gauza, TIG da... Nik entzute jatena, nela une. Bai, TIG da txapa finetan soldatzeko edo konpontzeko pizan bat hausi ezkiola, konpontzeko baliutenak. Horrekin bai da behar da habilidadea gehiago. Normalakin, semi-automatika da deitzen zaiona. Azkenen, TIGen behar da prezizio gehiago, eskue moitzen egon barrazea... Claro, bestela zulatutek pieza, ez da? Zulatu guau, karo, askotan igual exigitzen dute botatako soldadura kordoia, txukun egotea edo biztan bai, poroi gabe, gauzai gabe eta txukun. Eta azkenen hoi TIGen zaila da, egia. Eta, goierri meintzet, goierri mailan, gehiena semi-automatika beltzen da, eta prozesue azkarra, eskue behar da, Eskua. Eta danetik antokatze zeike bai itia, o normalian burnileek, o ni bazekiri bai segun burnileeken, o inoxidabiliadeken, ose, desberdinak ez da? Bai, azkenen asko aldatzen da. Prozesu batetik bestea, ez tigetik semi-automatika edo elektrodo baita dela, baino. Eta materiala baita, aluminio, inoxidable, acero al carbono, lako gauzak asko aldatzi. Ematen dodala bakarrik material aldatzea, baina horrekin aldagaroko zu pistolan... Intentsidadia, ez da igual. Intentsidadia, hiloa, pila gauz. Ematen dut ez, baina inkluso soldatzeko movimientu edo baita ere, dena aira bat aldatzea. Ados. Bueno, patata hori guain. Utziak, guretati pasako eskiat. Vale, hau bota horbera organikoa. Eta, orduan guain indezu, eta guain dala gutxi, eta etxaude denbora asko orduan, ez da? Lan mundun, udatikan 6 hilabete. 6 hilabete pasatxo, baina soldatzen, xeran irazen nintzen enpresan pixkatu nintzen soldatzen asko ez dara, eta guain ja, egunero, 3 aste. 3 aste, berria hasitako. 3 aste hasia izela ja egunero egiten. Egunero soldatzen besteltzan, hasieran hasi nintzela eta gero ja montakeko postua pasatzen. Ados. Bueno, hemen, hau garbitu ditut. Esan dizuten bezala, honen zukua erabiliko deu. Betu, olio pixka botako zeotonea, horiek nintzak lauki txikitan, bale? Hola jartze jau oliotan martxan jartzizkio. Hemen, tanto bat emango zeotonei, eta ingo izki haunaek. Nolago tamainoko nahi duzut ja? Laukitxotan, nahekena. A ber, nola indek, erditikan. Erditikan indeken hau. Berriro erditikan itendek. Eta hau adidez, 1 eta 2. Eta gero hau ja horrelaxe, laukitxotan. Vale? Venga, hau izuko ateako jau, buruak ateako ditugu bertatikan, eta bertan muskuluak irikiko ditugu ere bai. Ikusaldek hauen nola ekartzeuen bixarra hauek. Bixarra hauek kenduin behar dia. Eta beti iten dia, betu, puntxatxuria o atera egin behar du. Garbi gehatzeko. Eta egiten atea, eskuakin saiatu, eta batzutan atea itea. Ez bat ateatzen, labanakin itia dao, betu irikita zeon, itxi, eta izten baguna dao. Ezin bazu atea, betu bai, atea da, txuri eta guzti. Inbiar dena, labanakin heldu, eta tira. Baina inoiz ez labanan zorrotxasioken puntatik, bestela zitek, ebak egiten dek. Ordu, inten da, beste aldiekin heldu, hola egiten dek, tak, eta ite egiten dek. Vale. Venga, hau ingozioten ere bai, buelta eta hoen unai honea sartu eta zuko esatik botatzen deunean hemengo ondarrak, belarrak, gauza pila jote, orduan nahi jote hemen erabili, eta gero hau iragatzita botako dugu bertara. A ber, tak, venga, txuri eta guzti ateak du. Hau, mendikan ateako ditut, baina zukoak hola ateako izio, zanpatuta, garrantzitsua. Bueno, eta hemen behira aztea izola, eta zertuko guan. Izaldek ezer topatzen hartzia da kakena, ose? Utzia, biztazo bat ematen bintzet. Biztazo bat emaiok, a ber. Erreportaira goaz eta hemen... Kumbiak erreportaira, baina ose txintxilika kakela, hi. Hauek hemen irikiko ditugu, muskulun lekuan. Zer itzen honekin iten baez? Ez ditoriakin! Etxona, ikusi berratzekateta, Aurren etxona, gauzatingo jat hemen, Lasare, fai. Ogiak moztuko hit. Getxeki gabe, baina loitasun pixkat emateko gure gaurko sopai. Pusketatxo batu bakarrikan. Vale, hau barruan sartu. Salda bertan sartu. Muskuluke irikitzen nahi dira.
Earki goaz. Ema jo keurra, Mikel, a ber, ema jo keurra. Bitartean azetan nutrizio zentura jungo gea. Magnesioak indator gaur. A ber. Guazen, guantxe gatoz. Beste 5 minutu. Artista, Mikel, artista. Egunon, Joseba, zer moduz? Andoni naiz, gaur hemen gaude Usurbilen, Azta Nutrizioan. Gaurkoan magnesioa eta bere onurei buruz hitz egingo dugu. Hasteko magnesioa zer den azalduko dizuet. Magnesioa gure gorputzak behar duen mineral esentzial bat da. Hau da, gure gorputzak beharrezkoa duen mineral bat. Honek gure gorputzan hainbat funtzio ditu, ehundaka, eta horregatik garrantzia handiko mineral bat da. Behin jakinda magnesioa zer den, orain azalduko dizuet magnesioak ze onurak dituen gure gorputzean. Lehenik eta behin gure energian laguntzen du. Baita ere, gure muskulu eta nerbio sisteman ere laguntzen digu erlajazio eta kontrazio eran. Gure hezurren mantenimentuan laguntzen digu kaltzioa hobeto sartzen hezurretara. Aparato digestiboan ere, komunera hobeto joaten idorrerianen aurkara laguntzen digu. Baita ere, gure garuneko prozesu ezberdinetan laguntzen du eta horren ondorioz loaren higienaren lagunduko liguke. Eta proteinaren sintesian eta gure ADN-aren sintesian laguntzen digu. Magnesioa, bai gizonezko eta emakumezkoentzako bientzako garrantzitsua da mineral bada, baina askotan entzun da bezala emakumetan bere garrantzia ere badu. Emakumetan badakigu egoera hormonal batean aldaketa ezberdin pila badaudela, eta magnesioak horren aurrean, adibidez hilerokoaren kasuan, hileroko aurreko sintometan magnesioak bai lagunduko ligukela sintoma horiek jesten, eta baita ere hilerokoan zehar izaten diren sintometan, hau da, minak edo puztu sentsazioetan ere, sintoma horiek jesten lagunduko liguke. Bestalde, emakumeak menopausian sartzen diren momentuan, badakigu honek osteoporosia ekartzen duela eta magnesioak hezurren osasunan eragina duenez ere lagunduko liguke. Eta azkenik, bai muskuluetan eta estresaren gestioan ere honen lagunduko liguke. Behin hau jakinda, magnesioa zein elikagaitan aurkitzen dugu. Hemen ikusten duzuen bezala, bodegotxo bat preparatu dut, eta hemen ikusten ditugu elikagai desberdinak magnesioa dutenak. Lehenik eta behin, hemen, gaurkoan bagarnuak ekarri ditut, baina edozein lekale izan daiteke. Bai, garbantzuak, lentejak. Bestalde baita ere ekarri ditut alde batetikan oloa dugu, beti ere integrala balin bada hobe, bai, magnesioa azkenan behaien zuntzean egon daitekelako. Hemen dugu arroz integrala, eta azkenik hemen kinoa izango nuke. Esan dudan bezala, beti integrala hobeto. Fruitu lehor mota desberdina ditugu, eta hemen ez daude, baina garrantzitsua da baita ere kontuan hartzea, haziak ere behaien kantida egoki badutela. Kasu honetan gaurkoan txokolatera ekarri dut, badakit gehiengoei txokolatea esneduna gustatzen zaigela, baina magnesioa lortu behar duen garaian garrantzitsua da kakaoa bilatzea. Horregatik beti ere txokolate beltza bilatuko dugu eta ahalik eta portzentaian altuenekoak. Azkenik, hemen ikusten dugun xesto honetan vegetala ekarri dizkizuet. Ikusten duzuen bezala, kolore berdearekin dijoa lotuta, eta beti bilatuko dugu hosto berdetako elikagaietan. Kasu honetan, hemen ikusten dituzue ekarri ditugula, alde batetikan espinakak, eta beste aldetikan hemen ditugu zerbak. Eta amaitzeko, aguakatean bertan ere magnesioa aurki dezakigu, baina kantidaiak ja ez dira hain altuak. Ikusi dituzue zein elikagain ditugun magnesioa ematen digutenak, baina jakin behar dugu magnesio kantidade egoki batera iristeko egunean zehar ez dela bate erresa. Horregatik, gaur egun askotan entzuten den bezala, suplementazio moduan ere izaten dugu. Magnesioa suplementu bezala hartzeko garaian, kontutan izan behar dugu, beharra dugun bai edo ez. Egia da gomendagarria dela, baina ez dela denentzako beharrezkoa. Jakin dezazuen, magnesioa suplementu bezala hartzen dugunean, mota desberdinak izaten ditugu. Mota horien barruan, ezagunenenak edo gomendagarrienak bisglistinato edo zitrato izaten dira, baina beti ere jakin behar dugu, sintomen arabera, era batea edo beste hartu beharko genukeela. Bueno, Joseba, hemenago zerba ederra hauekin, gaurkoan ikasi duzuen magnesioa zein elikagaietan aurkitzen dugun, eta zuen
kantidea ekigone bat duzu zer jan behar dugun. Espero dut gustoko izatea eta hurrengorate. Hau pandoni eta eskerrik asko eman dituken aholkuen gatikan. Irekin beti ikasten gitzaudek eta esaten duna. Gehiago nahi duna ikasi, profesionalen gana jun, eta ez etxian suplementuak hartuta bate gatita, ez da? Tekala. Zoze behar bada eta balin bagaude apal, beti nutrizionista bate eak utziko dugu. Txukun juten. Bueno, hemen patatak behitu nola dauden ja, Hau inda pixka murriztu, indeu birrindu, eta hemen nahi da Mikel igaria gazten. Eta hemen inberditutena da muskulu hauen mamila atea, bale? Oskolak honea, eta mamila honea. Hau sartuko dugu kaldera eta barroa. Eta gero hemen esan deuna, hemen sekat zukua erabiliko deuna horrea botatzeko. Hemen ditugu langostinuan buruak, zanpatu eta prejitu, zukuak ateatzeko, eta geho baitare muskulu. Eta hemen dakaun zuku hau da urria. Gure gaurko lapikoantzako. Bueno, eta ze prestatzen dugu, adez. Hori euki hor pixkat, zeatik hanbitu, txun, Hauekateko iskaten mendikan, zeatik zuko hau hortikan iragatzi behar. Hemen, hiletxoen bat atea, oso ze pasa, hau, bertenatik botako jau, eta hola, againa aprobetxatu iten dugu hori. Venga, hori vuelta eta vuelta eman. Esan de leheno gustatzen zaikela elkartea jutia, eta sozialen da gauza prestatzen ditukela. Ze prestatzen dela launetzako, ze iten dugola? Bueno, denetarik iteko gizan, jute ganen sozia eta bai da gusten zaigula bazkaionak itea eta farionak. Askotan igual, guri behintze sukaldatzea hor, gehi gusten zaigu eta nik esan nuke, hoena eta zaiten platera edola, igual ez doze erresa, baina hamurresakola gizan, lagunek gehitu zela... Lipa goitegela, ira hamurresakin. Eta hamurresakiteko garean zeiten dek. Aragi honen erosi, pentsatzen dut, ez da, irugi jarra ondo gorritu, gazta erra garri. Azkenen, ez da ere zeura uste nola, egia aratediko aragi erosten deula, aragik azkenen zapore honagin, asko notatza aragi hon batanen, o supermerkatuko baten batea. Eta, saiatze gau isen, ona alin bada, bazkarie, ondo egiten behintzet. Ez, gauza prekozinatuk erosten, berotuta jateko hienak. Okazio batzukola, igual denboraz justu gabilela, eta toka entzegula erostea. Baina denborak inda jutegan guztitan, egia zan, nire batzutan, ematit mina, jendia, elkartea gunda, indako jaskuak inda, indako zeak inda, ikatzi lamar, elkartea gunda, bentsati, zua piztuta, parrila piztuta, Una dentu pixkat, Bai. Ondo, iarra indio gaurkoan hemen, Bai, pinta iarra. Hemen sartuko dugu burua, barruan, hola, Eta hor dazkau danetikan, gambatxuak, urraburua, muskuluak, guain patatak, pixkat iragatzi ditugula, gatza puntxua jarriko jaure bai. Eta, zoze harina bilatu zakemen, dana indartxu abil, esan dega harina kosta itekela, zoze harina topatzen deken hemen hola, zea diteko, perezila dar bat gutxi izango ban, ez da? Zoze topatzeken. Da vida. Hor belarren bato. Batzu jakin? Bai. Horrekin inbiardek? Emate honez, honekin, nahiko... Horrekin iten baek artista. A ber lorte den, osea... A ver. Horrekin minamen berraldio guain. Epa, txoi. A ver, batzu jakine bai. Txoa. Esateke harinena zaiena izatek, ez da? Bai. Euskorra jarriko baiz, inarte. Iaiz artista, Mikel. Aguanta, guandik ez digukau zaioa, Ondo aiaiz. Betu nik hemen jarri beretena hau hemen. Nola, esperezila bota hemen gainetik horrela. Irekin txiki bat botatzen nahi da hau. Eta hau listo, akau. Hemen. Gaurko kaldera eta ahi. Hau itxalduko dit. Artista, beposteko ere bai. Eskerrik asko torteatik. Zuri, invitatzari. Gozatzen, eta zuiri bai mi esker horretatik. Agur lagunak.